Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Ligatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Euskal presoen ehunka senidek horren beste sufrikario eragin duten sakabanatzea eta urruntzea amaitzagatik beren poza agertu duten atzo Bilbon. Neurri errepresibo horiek amaituta fase berri bat zabaldu da, baina ez errepresiorik gabekoa. Horregatik senide horiek euskal preso errefuxiatu eta deportatuak etxeratzeko garrantzia nabarmendu zuten, bidezkoa delako eta herri honen bizikidetza eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko eta horretarako salbuespen legeak desagertzeko eskatu zuten. Bada ordea justizia eta bizikidetzarekin bateraezinak diren beste interesak dituenik. Bada mendekua lehenesten duenik, hain zuzen ere euskal presoak menderatzeko eta mendekua hartzeko legeak eta legez kanpoko neurriak abiatu zituzten eta jakina da dispertsioak utzi duen oinaze arrastoa. Salbuespena lege izan da urte askotan euskal herritarrentzat, frankismoan eta frankismoaren ostean ere epaiek ezarritako zigorrean jasotan ez zeuden 11 eskubide urraketatik legeak behin eta berriz bihurtzeraino. Eta bere horretan dira euskal presoentzat salbuespenak gatazka politikoaren adierazpen armatua desagertu eta 12 urteren buruan bizikietzaren eta bakearen aldeko apustuaren aurka. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan euskal presoak hizpide esan bezala, salbuespen legeek behin betiko desagertu behar dutela aldarrikatu dute presoen senidek asteburuan. Argi daukagu zer gelditzen den egiteko dispertsioaren amaieraren ondoren. Senideok gaur Bilbon adierazi nahi dugu presoak, errefusiatuak eta erbesteratuak etxera itzultzeko prozesuak garrantzi handia duela. Legeak aurreikusten duen ibilbidearekin adostasunean. Errespeta daitezela haien eskubideak. Guri dagokigunez, gure laguntza ematen eta gure eskaerak lau haizetara zabaltzen jarraituko dugu. Aro berri batean sartzen gara. Orain, salbuespen legeek behin betiko desagertu behar dute. Gure senitartekoek etxera itzultzeko bidea burutu dezaten. Horrek, zalantzarik gabe, herri honetako bizikidetza eraikitzeko prozesuan aurrera egitera eramango gaitu. Bestelatik oroimen historikoaren inguruko webguneen auziak bere horretan dira. 6 udaletako web orriak desaktibatu dituzte. Honela diote Arantzadik egindako lan zientifikoa behin-behinean ez da eskuragarri izango, zientzialkarteak hala eskatuta. Galdakao, Orio, Oiartzun, Hernani, Bilabona, Amasa eta Azpite dira 6 udalerri horiek. Horietan guztietan Euskal Herria Bilduk du alkatetza. Joan den astean Espainiako gobernuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan duen ordezkaritzak eskatu zien herri horietako udalei webguneak aldatzeko eta etaren biktimen eta kideen arteko parekatzea kentzeko. Haren ustez ezin dira biktimatzat hartu terrorismoaren aurkako borrokan botere publikoen bidezko jarduketen xede izan direnak. Hilabeteko epea eman zien aldaketak egiteko, hori egin ezean auzitara jotzeko mehatxua egin zien. Haatik horietako sarbidean mugatu dute 6 udalerrietako udalek. Denis Itxasok zuzentzen du ordezkaritza hura eta berriontzat jo du beren erabakia. Esan duenez, bizikidetza eraikitzeko funtsezkoa da biktimen memoria babestea eta alferrikako nasketak saihestea. Lanean hasi dira Madrilgo erorien Aranean Orezko lekuan obiraturik dagoen Jose Antonio Primo de Rivera buruzagi falangistaren gorpuzkiak handik ateratzeko oroimen historikoaren legeari jarraikin. Goizean
eostetxe bateko autoa sartu da gunean Francisco Franco diktadorearekin ez bezala ekitaldirik gabe egin dute lana eta Espainiako gobernuaren ordezkaririk barik derribera estatuburu izan ez delako faxistek ez dute protesta egiteko elkarretaratzerik antolatu eta lasitasun osoz aritu dira leku aldaketa gauzatzen Errepublika zaleek Alkanten fusilatu zuten buruzagi falangista 1956ko azaroan 3 urte geroago matxino faxistek gerra irabazi ostean Madrilera eraman zituztenaren gorpuzkiak El Escorialera 1959 urtean berriz mugitu zuten erorien arana eraiki berrira. Gaur berriz San Isidroko hilerrira eraman duten 2019ko urriaren 24ean atera zuten Franco erorien aranetik, han obiratu eta 54 urtera. Espainiako auzitegi gorenaren babesarekin diktadorearen gorpuzkiak Pradoko Mingo Rubio hilerrira leku aldatu zituzten Espainiako gobernuak. Bestaldetik erabakitzeko eskubidearen aldeko konpromisoa berritu du Gure Eskuk zehazkin erabakitzeko eskubidea erabiltzea, burujabetzak lantzea eta lurraldeen arteko lankidetzan sakontzea eginkizun kolektibo bat dela nabarmendu du Gure Eskuk itsasarria nazioarteko konferentzian ikusi. Duela 10 urte. Duela 10 urte sortu zen Gure Esku. Lehen agerraldia hementxe bertan egin gendun, Fikoan. Eta aldarrikapen eta erronka bat plazaratzeko. Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu, eta herritarron garaia da. Gure ustez, gure etorkizun politikoa erabakitzea ez da soilik Gure Eskuren helburua. Euskal herritarron gehiengoarena ere bada. Batetik, garrantzitsua iruditzen zaigu burujabetza ekimenak indartu eta bultzatzea, elkarlanaren bidetik. Bestetik, lurraldeen arteko sinergiak eta lankidetza bizkortzearen beharra ikusten du Gure Eskuk. Itsasargiaren laguntzaz, norabidea argiturik daukagu. Portura iristeko itxaropena inoiz baino osoago. Erabakitzeko eskubidea eta burujabetza erdigunean jartzeko eta jarriko diren garaiak datoz. Elkarrekin egiteko bidaia da. Har dezagun bidea. Har dezagun etorkizunaren lema Gure Eskuetan. Elkarren eskutik lortuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Larunbatarekin ere ehunka pertsona elkartu dira Baionan euskalgintzaren deiari erantzunez, Ipar Euskal Herrian euskarak dituen trabak salatzeko eta hizkuntza politika berri bat abiatu behar dela eskatzeko. Orain basoa euskaraz, euskarak trabarik ez lelopean subprefeturatik Xao plazarainoko ibilbidea egin zuten euskararen ofizialtasunaren aldeko oihuen artean. Euskal Herriko txoko guztietatik joandako adin guztietako jendea batu zen, baita hainbat eragiletako ordezkariak ere. Haatik Ipar Euskal Herriko lehen mailako hautetxien eskasia nabarmena izan zen. Ez Jon Kurutxarri Euskal Erakunde Publikoko lehendakaria, ez Janrene Etxegarai Euskal Hirigune Elkargoko lehendakaria ez diren mobilizaziora agertu, ez da Ipar Euskal Herriko parlamentari bakar bat ere. Dudarik gabe, abiaburuko leloa, azterketak euskaraz hori, lotzen dena Euskal Herri osoan jende guztiak behar duen oinarrizko eskubide bati, euskaraz jabetzeko, euskara benetan bere egiteko eskubide horri, eta orokorrean bada euskalgintzaren, Ipar Euskal Herriko euskalgintza osoaren eskari bat, eskatzen duena hizkuntz politika sendoak egin daitezela euskararen alde. Uste dugu berebizikoa dela, momentu garrantzitsua dela, kintan gaudela, nolabait? Euskal Herria Bildu gaurkoan hona etorri da aldarrikatzera, euskaraz ikasteko eskubidea, euskararen lurralde osoan, Euskal Herri osoan, eta Ipar Euskal Herrian ere ikasleek euskaraz ikasteko eta azterketak noski euskaraz egiteko duten eskubide hori.
Aratago Euskara hizkuntzaren koofizialtasunaren alde gu jokatzen gira hastapenetik, eta hor dugu beste urrats bat, hor ikusten dugu mespresua beti erakusten dutela hizkuntza hori buruz. Hizkuntza politika eraginkorra izateko, Euskaldunen hizkuntza eskubideak errespetatuko dituen kuadro berri bat behar dugu. Euskaraz izan behar badu guztion etorkizuna. Baionatik Iruñara, Zintzarri eta Joaren Otxam entzun zen larunbatean Nafar hiriburuan Lurraren nazioarteko egunean. Erdiz bizirik elkarteak Iruñara eraman zuen Nafarrako Magna Magnestizitaz enpresak baztanen eraiki nahi duen meategi proiektuaren aurkako aldarri ozena, eta ehunka lagun bildu ziren Alde Zaharreko eta bigarren Zabalguneko kaleetan proiektua geldiaraz dezatela eskatzeko. 2000 lagun elkartu dira Iruñean Erdiz bizirik elkarteak meatze proiektuaren aurka deitutako manifestazioan. Landa eremuaren defentsan lelopean Erdizko meatze proiektua geldiaraztea eta herritarren iritzia errespetatzea eskatu dute. Gure lurrak direnak enpresa pribatu batein manai zaizkio bere interes ekonomikoak nolabait bermatzeko, eta argierak utzi nahi dugu guk hau ez dugula nahi, ez dugula hautatu eta honen kontra egonen garela, eta indarrak behar ditugula bildu olako proiektu suntsitzaien kontra aitzeko. Gogora dezagun Magnesitas Navarrasek 2022ko uztailean Nafarroako gobernuan Erdizeko meatze proiektu aurkezteaz gain proiektu hori udalez gaindiko eragina duen sektore proiektu gisa izapidetzea ere eskatu zuen. Eta Magnesitas Navarrasei eran nahi diogu hemen egon garela, aintziran egonen garela, eta ez dugula olako makroproiektu suntsitzailek onartuko, baztanen ez inon. Honen aurrean hainbat alderdik, sindikatuk eta kolektibok ere babestu dute proiektuaren aurka asteburuan egindako manifestazioa. Lurraren nazioarteko eguna aprobetxatuz, oztopo guztien gainetik Nafarroako landa inguruna bizirik eta indartsu dagoela erakutsi nahi izan zuten antolatzaileek. Nafarroako gobernuei eskatu nahi diogu herriari hitza ematea, ez gainetik pasatzea, baztandarrek erabakiko dugu zer nolako baztan nahi dugun. Hortaz gain ere Nafarroako gobernuak obligazioa du Erdiz Natura 2000an eta zaindu beharreko eremu izan da zaintza espazio hori edo esparru hori, eta ez du egiten, eskatzen dugu hori egitea eta UGPA tramitazioa bertan bera uztea. Erdiz bizirik plataformatik azpimarratu dutenez, Baztan Ibarra Nafarroako lehen sektorari eusten dion eremu nagusietako bada, eta Erdiz funtsezkoa da maila horri eusteko. Horregatik salatu dute proiektu honek arriskon jartzen duela belaunaldiz belaunaldi iraunkorra izan den bizimodua. Aldiz Nafarroatik Arabaran, Arabako Mahastiak sormarkaren sustatzaileek Eusko Jaurlaritzaren jarrera gaitzetsi dute. Honek Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak zigilu berria erabiltzeko debekuaren aurka helegiterik ez jartzea erabaki ondotik. Protesta egin zuten ostiralean Lakuako egoitzaren aurrean sormarka propioa izateko eskubide osoa dutela aldarrikatzeko. Arabako Mahastiak sormarkaren alde dauden ardandegidun arabarrak eta Abra elkartea Lakua aurrean bildu dira izendapen berria defendatzeko. Gure eskualdearen etorkizunaren alde lelopean EAEko auzitegi nagusiak aurkeztutako autoa salatu dute. Horrekin batera Eusko Jaurlaritzaren jarrera gaitzetsi dute. Jaurlaritzak autoaren aurka helegiterik ez jartzea erabaki du. Eusko Jaurlaritzak dioenez ez du iritzirik emango eta Europar Batasunak zer erabakitzen duen zain izango da. Gu enpresa librea gara eta badugulako gure eskubidea gure enpresen erabakia defendatzeko. Eta ikusten ari gara bakarrik gaudela enpresa handien azpian eta ikusten ari gara ez dugula Eusko Jaurlaritzaren laguntzarik. Triste gaude, baino ez etxita. Gogoa ditugu gure aldarrikapenak aurrera eramateko eta hurrengo pausoak izango dira epaiaren erabakiaren zain egon eta
epaileak seguntze erabaki hartzen duen gure errekursoaren aurrean, hurrengo pausoak ematea. Abra elkarteak ordea zenbait alegazio aurkeztu ditu. Azaltzen duenez, sormarka bakoitzak gune geografiko desberdina du, eta aurkeztutako txostenek ez dute zehazten zein diren Errioxako markak jasango dituen ondorioak edo kalteak. Abrak beraz autoa atzera botatzea eskatzen du alegazio hauekin. Horrekin batera, elkartea Txeintxo RG plataforman sinadurak biltzen ari da Arabako mahastiak sormarka defendatzeko. Eusko Jaurlaritzaren erabakiaren ostean elkarretaratzea egin duten lako aurrean, eta ordezkariek aldarrikatu dutenez, sormarka propioa izateko eskubide osoa dute. Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak jakinarazi duenez, bihar onartuko du Gobernu Kontseiluak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza lege proiektua. Espero da akordio zabalak ateratzea aurrera testu estrategikoa izango baita. Jaurlaritzako kontrol saioan egin zituen adierazpenok Euskal Herria Bilduk eta PPek lege horri buruz egin zituzten galderei erantzunez. Bildarratzek esan zuen behin proiektua onartu eta Eusko Legebiltzarrera bidaltzean organo horren esku egongo dela legea behin betiko onestea. Sailburuak azaldu zuenez, hezkuntza legearen tramitazioak alde historiko eta pozgarri bati irekiko dio bidea, gizartearen erronka handiei erantzun nahi dienez gero. Hala, Legebiltzarreko alderdiei eskatu zien ikuspuntu zabal batekin eta zintzotasunez aurre egiteko eztabaidari. Argi utzi zuen bere ustez elkarlana akordioa eta ardura egongo direla azkeneko emaitzaren oinarrian. Bildarratzen hitzetan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hezkuntza sistema ona dagoen arren beharrezkoa da egungo aldaketetara arlo ekonomikoan, sozialetan eta ingurumenean egokitzea. Hala, Ikoitzarrez Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak erantzun dio alderdia tinko inplikatuko dela lege berria leiala izan dakion iaz lortutako hezkuntza itunaren izpirituari. Eta gizartarloko gaiekin jarraitzeko Bilbora egingo dugu orain, bertan baita Aiara de Urreta kasetaria, eguerdion Aiara. Kaixo bai. Tira osasun gintzari erreparatuko diogu hasteko, izan ere Osakidetzaren egoera larria salatzeko milaka lagun bildu ziren larun batean Bilbo, Gasteiz eta Donostian osasun publikoaren aldeko herri plataformak deitutako protestetan. Nola igaro zen protesta eguna Aiara? Bai, horrela da, Osakidetzaren egoera larria, desegitea eta privatizazioa salatu zuten milaka lagunek. Osasun publikoen aldeko herri plataformak manifestazioak deitu zituen larun bat goizean Bilbon eta Gasteizen eta arratsaldean Donostian. Gotzone Sagardui osasun sailburua egoeraren erantzule jo zuten eta gainera bere dimisioa eskatu zuten protestetan. Opak mobilizazio gehiago iragarritu eta bien bitartean maiatzaren 19 eta 20 sindikatu guztiek grebara deitu dute Osakidetza osoan. Gotzone Sagarduiren dimisioa eskatzen dugu, baina Gotzone Sagarduiren dimisioa ez da nahikoa. Egiturazko aldaketak ezigitzen ditugu. De propaganda barata, donde juegan con las palabras y las retuercen para confundir. Cuando nos hablan de sostenibilidad, realmente están hablando de recortar. Cuando hablan de participación ciudadana, lo que realmente dicen es que la ciudadanía se cure sola. Bestaldetik elak deituta, greba ziklo berria abiatu zuten Bizkaiko zahar-etxeetako langileek ostiralean sindikatuak ohartarazi duenez patronala ez da negoziatzera jesarri 2021ko urtetik. Gaur goizetik protestak ere egin dituzte Bilbon, ez da zerriago dakigu. Bai, horrela da, 2 urte dagoeneko greban daudela edo grebak egiten dituztela eta gaur goizean elak deituta manifestazio egin dute goizetik eta protesta horiek gainera trafiko arazoak sor dituzte. Hala ere dagoeneko manifestazioa bukatu dute eta azken batean lehen azaldu bezala ostiralean abiatu zuten greba ziklo berria Bizkaiko zahar-etxeetako langileek elak deituta, 13 eguneko grebaldia abiatu zuten ostiralean, izan ere sindikatuak azaldu duenez patronala ez da eurekin jesarri 2021ko urritik eta hori denbora asko da.
Elaen eskaera hainbat dira, besteak beste plantilla handitzea, lan baldintzak saretze publikoko langileekin parekatzea, ordezkapenak lehenengo egunetik egitea eta lanaldi osoko kontratu gehiago. Eta beharginak izpeitugula iara gainean dugu maiatzaren lehena. Langileen nazioarteko egunaren harirain zuzen ere goiz honetan egin duela sindikatuak prentsaurrekoa. Bertan izan zara, ezta? Bai, horrela da, gaur horrelak prentsaurrekoa egin du hemen Bilbon eta maiatzaren lehenean kalera ateratzeko deia egin duela sindikatuak, manifestazioak egingo ditu Iruñean eta Bilbon borrokan irabazteko lelopean. Sindikatuak adierazi duenez, maiatzaren lehen hau testuinguru zehatz batean dator, soldaten eta pentsioen aldeko defentsan murgilduta eta bertan gaur prentsaurrekoa egin du aipatu bezala eta bertan sindikatuak berretsi du grebak ezinbestekoak direla. Izan ere askok diote iraganeko kontua direla grebak, baina ez dela horrela eta azken batean borroka eta sindikalismoa beharrezkoa dela lorpenak eskuratzeko adierazi du gaurkoan elan. Aurtengo leloa borrokan irabazteko eta zergatik aukeratu dugu borrokan irabazteko. Batez ere, azpimarratu nahi dugulako borroka sindikalaren eta grebaren balioa. Borroka sindikala eta greba lotuta daudelako lorpenekin. Borrokari gabe, borroka sindikali gabe, grebari gabe, ez dago lorpenik. Hori, greba hoiek hitzarmen onak ekartzen dituztela. Eta hitzarmen onak dauden bitartean, eta hitzarmen eta ekarpenak lortzen ditugun enean, herrialde hobe bat egiten da. Aldiz, iragan astean aritu zen maiatzaren lehenaz lab sindikatua honek egiteko beste modu bat lelopean 8 mobilizazio deitu ez, zeintzuk dira horiek aiara? Bai, horrela da, eme batean zaintza, aberastasuna eta lanaren banaketa aldarrikatzeko kaleak betetzeko deia egin du lab sindikatuak. Sindikatu abertzaleak 8 mobilizazio egingo ditu, Bilbon, Donostian, Gasteizen, Iruñan, Maulen, Eibarren eta Tuteran. Horietan antolakuntza eta borrokaren deia berretziko du lab sindikatuak eta aipatu bezala egiteko beste modu bat lelopean egingo ditu mobilizazio hoiek. Eta herritarrei dei egin die horietan parte hartzeko eta salatzeko krisi egiturazkoa dela eta arduradunak seinalatzeko. Eraldatu egin behar da, egoera eraldatu eta eraldatzeko produzio eta kontsumo eredua aldatu behar da, eta eraldatzeko banatu egin behar da. Eraldatzeko zaintza, enplegua eta ondasuna banatu egin behar da. Eta guk, uste duguna da, eraldaketa hori hemen Euskal Herritik bultzatu behar dugula. Euskal Herrian, estatuetan, posible ez dena, posible eginez. Ondo da, aiara, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta ekonomia arlotik kirol arlora ingo dugu orain salto, izan ere azken berri eixo Jon Hernandez kirol kazetaria dugu kameraren beste aldean, eguerdion Jon. Eguerdion, zer moduz. Tira hasteko eskubaloiaz arituko gara, ez da esustekorik izan Espainiako kopako finalean, beraberak ez dio aukerarik eman Granollers-i, eta neurketa ona eginda hartu du mendean Kataluniako taldea 31 eta 25, zer duzu nabarmentzeko partida honetatik? Bai, berri oso positiboa, Superamara bera eskubaloia taldeak esan duzu moduan, Erreginaren kopa atzo irabazi zuen Granollesaren kontra, 31 eta 25, Malagoko finalean, eta Alice Fernandez atezaina protagonista nagusia izan zen, 14 geldiketarekin Donostiarren golegilerik onena beste brasildar bat izan zen,
Marian Fernandez 7 golekin, 5 sartu zituen Paula Sarkozek eta 4 Laura Hernández. Beraberak Erreginaren Kopa 7 alditan irabazi du, azken aldia 2019an izan da, eta datorren urteko edizioan Donostian izango da txapelketaren azken fasea. Beraz, aukera paregabea izango da berriz titulua eskuratzeko eta 8. lortzeko, baina hori bai, momentuz, ospatzeko denbora da gaur, atxoko partidua Galantanen ostean. Horrela da bai, Jon, eta bestaldetik futbolari heldutan, zer eman dute euskal taldeek asteburuan? Bai, futbolean Bizkaiko herri bat larun batetik festa moduan dago. Sestao River historiko taldea lehen federaziora igo da, Real Sociedad zeri irabazi eta gero, Larjana zen. Sestaokoek denbora ikaragarria bete egin dute eta naiz eta 3 jardunaldi falta igoera matematikoki lortuta daukate. Beraz, Sestao berriz ere Espainiako futbolaren 3. maila jokatu ahal izango du estatuko talde gogorren aurka. Eta lehenengo mailan asteburu oso ona izan da gure 3 taldeentzako. Errealak garaipena lortu zuen Raioren aurka, sufrimendu pizka bat izan ostean, emaitza finala 2-1 izan zen, markagailuaren buelta eman eta gero, Sorlot eta Carlos Fernándezek Errealeko 2 golak sartu zituzten, Osasunak berriz Betisen aurka partidu dotore bat jokatu zuen, 3-2 markagailuarekin El Sadarren, sentsazio politak Errege Kopako finalerako hemendik 10 egun barru Sevillan. Eta azkenik, Atletikek ere irabazi egin zuen, kasu honetan Almerian, 1 eta 2, bere 4. garaipena izan zen azkenengo 5 partiduetan. Eta azkenik, gure euskaldun taldeak bikainari dira 2. mailan, izan ere Alabesek atzo irabazi ondoren 2 igoera postuetan daude eta Eibarrek oraindik lehen postuak eusten du, naiz eta garaipena lortu ezin eta Gasteizkoak 2. dira. Eta horiek horrela direla, Saskibaloian bidaideak Bilbao BSR taldeak gurpildu Naulkiko Saskibaloiko kopa irabazi du igande honetan. Finalean, Amia Albacete mendean hartuta 72 eta 80ko emaitzarekin. Modu honetan Bilboko taldeak iaz lortutako titulua berretsi du, ezta? Bai, beste kopako txapeldun daukagu euren euskaldun taldeen artean, kasu honetan bidaideak Bilbao, gurpildu Naulkiko Saskibaloiko kopa txapeldun berria da. Eta esan duzun ere moduan Amiap Albazeteri 83-72 emaitzarekin irabazi ondoren. Bilbotarrak titula berretsi asteburu honetan Madrilen pasaden urtekoare lortu bai zutelako. Oso partidu borobila erasoan Janesek zuzendatutako taldearentzako eta inolako zalantzerik gabe Gaztelako Mantxako taldea menderatu zuten. Azpimarratzekoa eta ikaragarria Bilbotarrak lortu egin dutena, pasaden 2 denboraldietan, ikusiko du hurrengo urtean 3. ondo-ondoko lortzeko aukera duten ala ez. Ondo da, Jon, informazionekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko, agur. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaerara eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Gaurkoan Jon Etxeberria ikerlaneko zuzendaria izango dugu platoan, beraz adi izan zaitezte laster gara bueltan. Gaurko geltokian ekoaldez hitz egingo dugu. Ekoizle txiki eta ertainen biltegiaz. Ekoizpen eta kontsumo ekologikoa dinamizatu eta sustatzeko ezinbesteko eremu bilakatu den horretaz. Noski, ekoalde ezagutuko dugu erreportaje baten bidez. Eta gainera, zeresana duten solaskideak eukiko ditugu ekoaldez eta kontsumo ereduaz hitz egiteko. Beti bezala, errezeta goxo bat prestatuko dizuegu. Ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara. Kaixo, gu Amuma taldea gara, eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, maldan bera bideoklipa entzungai eta ikusgai izango duzue Bizi Musika programan. Animatu ikustera.
Atzeman dut kaletik goizean, ea bakardadetik egiten dudan alde. Parkeak jendez beteta gon beharrean, denak zaborrez beteta daude. Gauden zibilizazio ontan, taka turismoaren txaku eskaparate. Ta bertakoak engantzau salbitxo dekoltan, buru altzagabe porno pagarte. Denbora ez da gelditzen erlojuaren tiktak, soinuak egunero entzuten jendearen pausu errepikakor. Desberdintasunean sistema gaitu berdintzen, kale bazterretik nabil jendeari begira, begiak ari dira pantalla guztien biragira. Ikusten da horpegietan bila gorputza, denok arropa berdina. Nondako nortasuna, non geratu da izaera gura. Bada 12:00 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Jon Etxeberria ikerlaneko zuzendari nagusia, ondo etorri. Eskerrik asko. Gurera. Eta hasteko eskuartan dituzuen proiektuez arituko gara, egitasmoez, eta hor bestak beste zibersegurtasunen arloan urrats berri bat iragarri zenuten orain ezain beste, badugu Orbik enpresa bera, oraindik entratu ez denarentzat zer da? Orbik Cyber Security da enpresaren izena, eta esan duzu moduan berriki sortu dugu. Enpresa honen helburua da zibersegurtasuneko nolabaiteko ebaluazio lanak eskaintzea enpresei, eta azken finean, euren produktuen zibersegurtasuna bermatzea nolabait, ez? Zibersegurtasunaz pentsatzen dugunean, normalean pentsatzen dugu ordenadoreak, enpresak, baina produktu gero eta gehiago konektatu da zuzenian internetera, makinak, aerosorgailuak, etxeko oskailua, eta horri nolabait, ziberseguruak izan behar dira, ez? Azkenean elektronika bat eramaten daue, eta elektronika hori ebalatu behar da ikusteko benetan segurua da, ez? Orduan, Orbiken lana da, enpresa desberdinetako produktu elektronikoak internetera konektatzen dienak, ebaluatu, eta ziberseguruak dien zigilu bat jartzea. Eta horretan lanean ari dire enpresa eta bestelako ekimenen artean, zer egiten du berezi Orbik bera? Bai, zibersegurtasuna munduan, gainera hemen Euskal Herrien ekosistema sendo bat daukogu, enpresa desberdina ditugu. Orbiken lekua oso konkretua da ekosistema horretan. Azken finean da, produktu elektronikoaren zibersegurtasuna bermatzea. Azken finean, badauz beste zenbait enpresa, enpresen edo ordenagailuen zibersegurtasuna bermatzeko lan egiten dabenak, eta gure kasuan, elektronikako sistemenak. Euskal Herrian daukogu elektronikako sektore garrantzitsua, sendo bat, indartsua, eta produktu horrek gero eta gehiago, adibidez, ez dakit, igogailu bateko elektronika guztia, aerosorgailuak sortzen dituzten elektronika kontrolatzeko kontrol guztia, guzti horrek gero eta gehiago konektatzen dira internetera, eta horrek babestu behar ditugu, ez da. Orbikek ematen daren zerbitzua da, elektronika hori garatzen eta saltzen daren enpresei, nolaiteko zibersegurtasun maila bat bermatzea. Agian maila horrekin ere lotuta badago bestak beste aipatzen da nola nazioarteko arauekin badatorren zigilu bat ere ez, emango zaiela enpresei edo. Eta hor zigilu horrek zer da albietuko duena edo zergaitik da importantea hori? Azken finean, gaur egun enpresa guztiak saiatzen die euren produktuak ahalik eta zibersegurunak izatea. Momentuz ez dago indarrean zibersegurtasun hori nolabaiteko maila definitzen dauena produktu bakoitzarenako, baina esan duzun moduan prestatzen dabiltz nolabaiteko araudi bat horretarako, eta espero da 2 urte barru derrigorrezkoa izatea edozen produktu elektroniko internetera konektatzen denean, edo saia konektatzen denean, arau horrek ezartzen dituen gutxiengo maila horrek betetzea, ezta? Orduan, gaur egun borondatez pasatzen dituzte edo iten dituzte olako ebaluazioak, baina hemendik 2 urtetara derrigorrezkoa izango danez, gero eta enpresa gehiago hasi dira prestatzen, merkatuan euren kokapena sendotzeko, eta horretaz gain, ez da bakarrik babestea produktuak ez lapurtzeko informazioa, edo produktu horrek gaizki funtzionatze bat ekiditzeko, baizik eta olako edozein kasu gertatzen denean,
erreputazio arazo bat sortzen da enpresaren dako, bai, ez? Orduen enpresa proaktiboak izaten dabiz, babesteko, zibersegurtasun inungo arazorik ez izateko, ez? Baina, zibersegurtasunaren ekosistema bera handitzen doan einan, ez eta oraindik ere derrigorrezkoa ez izan, garrantzitsua izango da, ez? Enpresak prest agertzea halako eskarien aurrean. Berez badabitz, ez? Azken finean, gehien bat, kritikoak dien sektoretan, ez? Gaur egun gure adibidez, gure sare elektrikoa, etxeetara, enpresetara iristen den argindarra, sare batzutatik dator, ez da. Sare horrek kontrolatzeko elektronika erabiltzen da. Norbaitek hackeatuko balu produktu elektroniko horrek, argindar barrek geldituko ginak, ez? Horrek eragin zuzen aukiko zen gure bizitzetan, eta baita enpresa desberdinen reputazioaren gan, ez? Oso proaktiboak izaten da bitz, sektore elektrikoan, eta oso aurreratuta da zibersegurtasun mailan. Eta zentzu honetan hasteko, ez, fokua Euskal Herrian bertan jarri duzu, ez, nolako garrantzia du, eta zuek ere alaxe egiten duzuelan, ez, baina, ez, tokitik eta nazioartera begira jartzeak alderantziz izan beharren. Hori da. Gure kasuan, Ikerlan arrasaten kokatuta dago, eta Ikerlanen nolaiteko fakturazioan 80% Euskal enpresekin egiten dugu, ez? Horretaz gain, zenbait multinazionalekin lan egiten dugu, General Electric, Airbus, Telefonica eta beste horrekin, baina 80% bertako enpresak dira, ez? Eta aurretik esaten gaben moduan, elektronikako sektore garrantzitsua dauko gurean, eta gure lana lehenengo sektore horrei erantzutea da, ez? Demanda badaukagu, enpresak zerbitzua eskatzen dabiz, baina bai daukagu bai ambizio hori, azteko, ez da, azkenean horako Orbikek atzetik laborategi bat eukiko da, akreditatutako laborategi bat, eta mundu mailan 8. izango da, Europan 4. Orduan, ikusten dugu merkatua azteko Euskal Herria izango dela, baina zelantzarik barik aukera aukiko dugu Euskaletik kanpora saltzeko gure zerbitzuak. Nolabaiteko utxune bat ere agian badela hor, eta aipatu zulen zibersegurtasunaren premia ez duten hainbat produktu, zelan benetan konturatzen ez garen arren eguneroko bizitza baduela eragina. Eta zentzu horretan produktuei etengabeko jarraipena egiteare proposatzen duzu Orbikekin, hori ez, esan bezala ez, ikusten dugu zer duen zibersegurtasunarekin loturan, baina zeintzuk dira normalan agertzen diren mehatxuak, edo nolako erasoak edo dira ohikoenak? Azken finean, bi eraso mota edo bi arazo mota egon leike lotuta zibersegurtasunarekin. Alde batetik, informazioa lapurtzea, ez? Nolabait, produktu elektronikoa garatzeko ordu pila bat inbertsioa handia egin behar dira, eta gainera aplikazio bertako informazio konfidentziala goten da gordeta produktu horretan. Orduan, nolabait kanpotik norbait sartzen baldin bada, informazio hori lapurtu ahal izango leuke, ez? Azken finean horrek, galera bat sortuko lauke enpresa horrei, eta beste batzui abantai bat emon, ez? Eta beste alde batetik, nolabait kanpotik eragina baldin badugu bai, provokaba alduguna da gaizki funtzionatzea ekipo hori, ez? Azken finean nolabaiteko kalte bat egin jako, eta adibidez aerosorgailu baten elektronikara sartzeko gaitasuna baldin badaukogu, aerosorgailu hori gelditu aldugu, eta orduen produkzioa gutxikotuko zen, eta horrek galera ekonomikoak sortuko leuke. Orduen, basikamente, informazioa lapurtu eta gaizki funtzionalaztea, dira mehatxuak, ez? Eta mehatxu horrek gainera, produktua diseinatzen dozunean, edo diseinatzen dugunean gure bezeroekin batera, kontutan eukiten ditugu asko eta asko, baina mehatxu horrek evoluzionatzen dute. Eta gaur egun existitzen ez diren mehatxuak existuko dira mendik urteetera, 2 urtera eta etorkizunean. Orduan, hori da azkenean guk lagundu alduguna gure bezeroai, bere bizitza ziklo guztian mehatxu horrek agertzen diren neurrian, eta albaldin bada agertu horretik, produktu horrek babesteko. Eta, kontu guztiak aintzat hartuta, honetan Orbik enpresa bera ez, zein egoeratan aurkitzen da, edo noiz egongo da guztiz martxan? Martxan badaukagu ja, duela aste batzuk ja, 3 langile dauz lanean bertatik, Ikerlan bertatik beste 2 pertsona nolait babesa moten gabetzen enpresari, eta hori dabe hasierako fase horretan 2 helburukin, alde batetik lehenengoko kontratuak Orbiken bezeroekin ja izten, eta bigarrena laborategia, akreditatzen ari garen laborateori preste egon dadin lehenengoko ensaio horrek egiteko, ez? Gure aurreikuspena da, aste gutxitan hori martxan egotea, gure bezeroia zerbitzuak emoten hastea,
eta urtean zehar, urte amaierako, espero duguna da, 7 bat langile eukitea enpresa honek. Jarraituko dugu orduan gertutik prozesua, eta ibilbidea bera. Eta beste gai bati helduta datuen ekonomiaren esparruan, Mondragon Asamblirekin batera orain gutxi ere egokia plataforma aurkeztu zenuten, ez? Kasu honetan honek zer dakar? Bueno, kasu honetan, adimen artifizialan esparruan egon goinake berbetan, gure azken finean, azkeneko urtietan egundoko bilakaera eukida adimen artifizialak, ez chat GPT sortu denetik bakarrik, baizik eta urte askotako bilakaera bada, baina azken urte honetan, hilabete honetan, nolabait esplosio bat egon da, ez? Esplosio horren arrazoi desberdina dauko, nolabait bata da, nolabait datu asko daukagula, azkeneko urtietan produktu gero eta gehiago konektatu ditugu zarera eta datu pila bat jasotzen gabitz, orduen datuen disposizioa da arrazoietako bat, adimen artifiziala iteko datuak behar ditugulako. Bigarrena da, algoritmoak, adimen artifizialen algoritmoak evoluzio bat izan daue, naiz eta gehienak 50. hamarkadatik, 60. hamarkadatik, nolabait lantzen ari ginen, baina azkeneko urtetan evoluzio bat eduki dabe, eta azkeneko faktorea oso garrantzitsua adimen artifizialaren esplosioan bada kalkulo edo prozesamentu kapazitatean asko merketu dela. Orduan, 3 faktore horrekin gertatzen da biena da adimen artifiziala leku askotan sartzen da biela momentu honetan, ez? Nire lankide batzukin berbetan, ondela urte batzuk adimen artifizialaz berbetan gaunean, imaginatzen gaben mundu bat robot batekin eta robot adimentsu batekin, ez? Eta ez da hori gertatu. Gertatzen da biena da, adimen artifiziala demokratizatzen da eta edozein produktutan sartzen da biela. Gure etxeko oskailuan, gure automobilean eta baita edozein egunero erabiltzen dugun produktutan, ez? Orduan, eta adimen artifizial horrek, nolabaiteko modu desberdinetan aplikatu alda, ez da? Konkretugin, Mondragon Asambliarekin indogun aplikazioa nolabaiteko saretzen die nolabaiteko instalazio desberdinak, azkenean daukagu produkzio instalazio desberdinak, eta bertan adimen artifiziala aplikatzen da produkzio prozesuak optimizatzeko, eta adibidez, akatsak edo faioak noiz egongo dien aurre ikusteko. Honek, aplikazio honek daukan berezia da, lotzen ditugula zenbait instalazio leku desberdinetan dauzela, sare bat sortzen dugu euren artean, eta batek ikasten dauena bestea erakusten dut. Orduan, nolabaiteko da ikasketa saretu bat. Eta hori da azkenean, ze abantaila dauko, 2 abantaila dauko. Alde batetik, datu gehiago daukago ikasteko, orduan, lehenago ikasiko da algoritmoak eta lehenago emango esku bere erantzunak, eta bigarrena da, askotan instalazio bakoitzan datuak konfidentzialak izaten diela eta ezin ditugula partekatu. Orduan, instalazio bakoitzak ez dau bere datu konfidentziala partekatzen bakarrik ikasi dauena. Orduan, nolabait ikasketa horrek itzen dau, sistema guztiak bizkorra evoluzionatzea. Zentzu horretan beraz ez, eta sarea aipatu zula datuen ekonomiak berak elkarlanetik ere, esan genezake asko badaukala. Bai, azken finean datuaren ekonomia edo adimen artifizialanera itzuliz, Euskal Herrian ekosistema garrantzitsua daukagu, adimen artifizialen inguruan, zentro teknologikoak, unibertsitatea, enpresak, eta duela 2 urte inguru elkartea sortu zen, Basque Artificial Intelligence Center, eta nik uste dut, nolabait lortzen gabitzena elkarte honen bidez, nolabait indarrak batu, ez bakarrik ikerketarako, baizik eta ikerketa hori transferitzeko industriara, eta baita erronka handi badakoguna dela talentuaren inguruan, ez? Nola edukazioan eta nola unibertsitateen mailan lortu aldugun garatzea pertsona prestatutako pertsonak eta kantitate nahikoan behar guztiak asetzeko, ez? Hori dalako erronka garrantzitsuenetako bat. Baina justo lan hildoa bera, ez? Zuek modu nabarmenean hobetu, edo horretan lan egiten izan zarete, 50 urte beteko dituzue aurkin. Beraz, esan genezake, eta orain ekosistema zaritu zarela hitz egiten nazioartean konpetitzeko garrantzitsua dela ez bertoko ekosistema bera? Ez gaur egun, gure bezero guztiak, zango nauke ez, bakarrik gure bezero, baizik eta Euskal Herriko enpresa praktikamente guztiak mundu mailan konpetitzen dabe, ez? Azken finean, lehiakorrak izan behar den mundu mailan. Horretarako,
teknologia behar daue beste edozein herrialdetako enpresen bizela lehiatu alizateko eurekin, ez? Orduan, gu zentru teknologikoak eta konkretuko Ikerlan, enpresa horien partnerrak gare, gure ganatzen dugu teknologia eta garatzen dugu mundu mailako partner desberdinekin, unibertsitateekin eta beste zentruekin Europa mailan, eta gero teknologia hori transferitzen dugu enpresetara euren lehiakortasuna hobetzeko, ez? Azkenean elkarlan bada, normalean gainera elkarlan hori epe ertainekoa izaten da, emaitzak ematen ditu ez lehengoko gunea, baizik eta, azkenean tarte baten ostian hastean da emaitzak emoten, eta gaur egun gure bezero garrantzitsuena mundu mailan lehiatzen dabitz eta mundu mailako posiziozamentu oso ona dauki, esate baterako Orona bat, edo CAF, edo Ingeteam, edo beste Fagor Arrasate bat, ez? Azkenean mundu mailako enpresak euren nitxoan oso lehiakorrak eta lidergoa daukate, ez? Ez baina horre, aipatu gu nola adimen artifiziala bera, edo zen espartan topatu aldugun gaur egun, alaren, zera horre espezifikotan erabiltzen da gehien bat, hor zer nabarmentzen da, agian kopurari berari begiratuta? Industrian sartze hori nolabait barrisa da, oin sartzen da, bela. Azkeneko 10 urtetan egon da prozesu bat industria mailan gehien bat makinak, sistemak sarera konektatu eta datua jasotzen, ez? Digitalizazioa esaten duguna, ez? Digitalizazioak azken finean iten dagoena da ekipo horrek sarera konektatu eta holan informazio gero eta gehiago pilatzen dugu eta ezagupen gehiago daukagu, ez? Eta on ja gauz fase baten datu horrek aprobetxatzen gabitzela zertarako, adibidez, akats bat aurre ikusteko edo produkzioak optimizatzeko, efizienteagoak izateko, ez? Orduan, poliki sartzen dabil, azken finean evoluzio nahiko lineala izaten dabil, poliki sartzen dabil, eta, nik esango nauke gaur egun adimen artifizialak aukerak ditula praktikamente aplikazio sektore guztietan, eta nun aplikatzen dabil, nolabait interesa ikusten dabitzen ja epe motzera, eta ausartenak izaten dabitzen enpresetan, ez? Nolabaiteko probatzeko bilurrik ez daukienak, ez? Eta nik gure bezeroen artean hori somatzen dut, ez? Aurrera pausoak ematen daitzenak, ja produkzioan sartzen dabitz, ez? Mondragon assembly bat adibidez, ez? Ausardia horreaz, eren produktuan sartzen dabitz, ez? Ez egia da badela lanarloa eta gian asko etorkiztunera begira dagoena etengabe, ez? Agian unean baino. Eta horrekin lotuta ere, ez? Badira hor adituak esaten dutenak agian alako automatizazioek, ez? Behar ginengan kalteak, eolan baldintzak eurak okertu itzakeni, baina badira ere, ez? Beste hainbeste aditu kontrako egoera ere eta langileak laguntzen ditula esaten duenik, ez? Arlo horretan Ikerlanetik nola behiratzen diozue esparru horri? Argi eta garbi lan mundua eraldatu egingo da, hori ez dago inongo zalantzarik, azken finean adimen artifizialen evoluzio horretan nolabait makinak ikasten dabitz gizakiok egiten dugun gauzak iteeko, baina etorkizunen beste gauza batzuk gu gai ez garenak iteko gai izango dira, ez? Oso komplexua dirako adibidez, ez? Orduan, eraldaketa nabarmen bat egongo da lan munduan, eta izango da, balio erantzi txikiena edo automatizatuenak desagertuz joango dela, makinak engo dituztelako, ez dagoelako beste gizakiok ez dugula beste balio erantzirik emango, baina sortuko die beste lan batzuk, nolabait, adimen artifizialokin lotuta, adimen artifizial hori garatu inbeharko delako eta makinak garatu inbeharko dilako, ezta? Orduan, nolabait, duela hamarkada asko gertatu izan moduan automatizazioekin eta robotikarekin lan mekanikoa makinek ordezkatu zabien, robotek eta neurri handi baten, eta gero eta gehiago ematen dabien, baina norbaitek fabrikatu behar ditu robotak eta norbaitek mantenitu behar ditu, eta orduan, ziurazki, urrengoko hamarkadetan sortuko dielan postuak gaur egun imaginatzen ez ditugunak, eta gaur ezagutzen ditugun asko desagertu ingo die bai, ez? Bai, ez badala azken prozesu edo gizartearen prozesua bera horrela izaten ari da etengabe eta horrekin lotuta ere, orain gutxi ikusi zintugun gaztez inguratuta, 300 bat etorkizuneko ingeniarirekin izan ziren, eta nola ikuste dituzu belaunaldi berriak, ez? Aipatzen zabiltzan erronka guztiei heltzeko eta egia da, ez? Prestakuntzak eros eta hobeak ere badirela, nola erreparatzen diozu horri? Seguramente gure industriak eta gure ekonomiak daukan erronkarik nagusinetako bat talentuarena da. Azken finean, enpresanletik aukera asko ikusten die nolabait aktibidade ezberdinak eramateko, baina gabezi nabarmen badaukagu
zenbait perfiletan, ez? Perfil, sobre todo STEAM esaten den horretan, ingenieriak, matematikariak eta abar, ez? Hori izango da, seguramente, urrengoko urtietan gure evoluzioa bilakaera ekonomikoa baldintzatuko dauen baldintzarik nagusiena, bai? Ze gertatzen da, azkenean, evoluzio demografikoa alde batetik, gero eta pertsona gutxiago jaiotzen dira, eta azkeneko hamarkadetan hori nabarmena izan da, eta pertsona horrek, eta pertsona gutxiago iristen dira mundu labola dela, eta beste alde batetik gertatzen da beste fenomenoa da, aukeratzen dien karrerak, horrat, nolabait kostatzen da erakargarria egitea teknologia mundu hau, ez? Orduan, beste karrera batzuk, ez dakigu segaitik, erakargarriagoak edo izaten da, ez? Orduan, erronka doblea da, ez? Pertsona gutxiago eta gainera, erakartasun mugatuakin, ez? Bueno, segurazki, lan asko egiten gabe, eta segurazki askoz gehiago beharko dugu etorkizunean, baina, nolabait, erakargarriagoak egiten, egoeto saltzen gizarteari lan mota honek ze ekarpen daukien, azkenean, nolabaiteko lan mota oso baldintza honetan egiten dienak, nolabaiteko badauke beste balio bat lan horrek, ez? Eta beste alde batetik, beste lan bat, erakartzeko gai zen berkoare kanpotik be talentoa, ez? Zentzu horretan, datu bat, ez? Guk ikerlane azkeneko urtietan inkorporatzen dugun pertsona artean, batetik 3 Euskal Herritik kanpo dator, ez? Ordan, etorkizunean, gure ekonomia martxan jartzeko eta gure enpresek daukien behar teknologikoak asetzeko, segurazki ez garen nahikoa izango hemen bizi garenok, baizik eta erakargarriak izan behiko gare, kanpotik talentoa ekartzeko eba, ez? Hemendik egingo dugu alako deialdi batez, gaztei animatu daitezen alako esparruetan, ez, aritzera. Eta bukatzeko, Jon, lehen aipatu dugu tarteka, ez, nola 2024 urtean, ikerlanek 50 urte beteko dituen, mende erdia, harin esaten da, baina ez da gutxi, nola iritsiko zarete bertara? Bueno, oso gogotxu, ez da, azken finean, esantzen duzu moduan, ospakizun politia, garrantzitsua, 50 urte, 1974an, ez, sortu zen ikerlanan arrasaten, nolaiteko visionario batzuk ikusi delako etorkizunean teknologiak izango zen garrantzia, ez? 5 hamarkadan ondoren, hor jarraitzen dugu, teknologia punta enpresetara eramaten, enpresen zerbitzutara, eta permanenteki, 50 urte nolabait aktibidade honetan egoteko, permanenteki transformatuz joan behar izan zara, ez? Eta ikerlanek transformazio permanente bat eduki dau, hortan gabetzen bebai, lan mota berriak frogatzen, teknologia berriak erakartzen, eta nik esango nuke, osasun oso honarekin, eta oso gogotxu, ez? Azken finean. Ospakizun horiek ikustera zain, hemen dutzeko dugu elkarrizketa, mila esker garurekin izatearren, eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Gaurko geltokian ekoaldez hitz egingo dugu. Ekoizle txiki eta ertainen biltegiaz. Ekoizpen eta kontsumo ekologikoa dinamizatu eta sustatzeko ezinbesteko eremu bilakatu den horretaz. Noski, ekoalde ezagutuko dugu erreportaje baten bidez. Eta gainera zeresana duten solaskideak edukiko ditugu. Ekoaldez eta kontsumo ereduaz hitz egiteko. Beti bezala, errezeta goxo bat prestatuko dizuegu. Ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara. Hurrengo bideoklipan izanagatik da, eta bertan historia zehar ahaztu dian emakume borrokalari guztientzat eskainita da. Abestia Iruñako Sound Silence Studioan grabatu genuen, Julenekin, eta 3 amatxok ekoitzi ditu irudiak. Eta bueno, laster 11 telebistako bizi musika saioan ikusgai ongiko zuen, beraz, anima ikustera. Venga, hau bai.
Haupa, peña! Rauzo zarra kantua, Lerroa eta Añuen artean inago kantua. Bideoklipa orkesteko ipintzen duzu dugu. Eta, bueno, espero guztaikia, eta jarraitio guztien musika programia. Ordu bata iritsi dela, heldu zaigu eguneko solasaldiari ekiteko unean, eta hortarako hemen ditut Albo Banatan, Esti Linares eta Carlos Renedo, ondo etorri. Eta asteburura begira jarriko gara, egia da justo asteburu mobilizazioz betetako asteburua izan dela han eta hemen euskalgintzaz, eta euskaraz hitz egiten hasiko gara, badaukagu bideo bat Baionan jasotako manifestazioaz eta helduko diogu. Batetik dudarik gabe abiaburuko leloa, azterketak euskaraz hori, lotzen dena Euskal Herri osoan jende guztiak behar duen oinarrizko eskubide bati, euskaraz jabetzeko, euskara benetan bere egiteko eskubide horri, eta orokorrean bada euskalgintzaren, Ipar Euskal Herriko euskalgintza osoaren eskari bat, eskatzen duena hizkuntz politika sendoak egin daitezela euskararen alde. Uste dugu berebizikoa dela, momentu garrantzitsua dela, kinkan gaudela, nolabait. Euskal Herria Bildu gaurkoan hona etorri da aldarrikatzera, euskaraz ikasteko eskubidea, euskararen lurralde osoan, Euskal Herri osoan, eta Ipar Euskal Herrian ere ikasleek euskaraz ikasteko eta azterketak noski euskaraz egiteko duten eskubide hori. Aratago euskara hizkuntzaren koofizialtasunaren alde gu bojokatzen gira ostatenetik, eta hor dugu beste urrats bat, hor ikusten dugu mespresua beti erakusten dutela hizkuntza hori buruz. Hizkuntza politika eraginkorra izateko, euskaldunen hizkuntza eskubideak errespetatuko dituen kuadro berri bat behar dugu. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskaraz izan behar badu guztion etorkizuna. Tira ez, politikari eta erakunde publiko zein politikoei deia
egoerari buelta ematekoa, hor bestak beste, azpimarratzen zuten Ipar Euskal Herriko politikarien falta izan dela manifestazio horretan, bai Hirigune elkartetik, Euskaren erakunde publikotik, ez dela inor joan, orain gonetan izan da bai frantziar gobernuari eskaria, baina baita ere Ipar Euskal Herriko erakunde soziopolitikoei deia, importantzia emateko gaiari eta dela momentua gaia tratatzekoa. Bai, ematen du, argirago berriro euskara dagoela agendan, bai Ipar Euskal Herriko moduan, Mailaren Nafarroan eta berriro jarri dela agendan neurri eta proposamen zehatzekin. Nik uste ere nabarmendu behar dugula eta oso positiboa dela batez ere gazteak daudela oso implikatuta, ez? Hor ere irudietan ikusi ditugu modu partzera, baina azterketa edo euskera zizatena eta ikusi nire egoaldean, orain dela gutxi, gaztean implikazioa eta hori niretzako berme bat da etorkizunari begira, baina baita ere ikusten da behar dela estrategia bat herri moduan, ez? Nahi badugu euskara bizirautea eta gaur egun sorotuta dago ofizialtasunarekin eta batez ere ofizialtasun hori erreala izatea. Eta, hor igual txertatu behar da edo hortik aderatuta egin behar da estrategia nire ustez herri moduan. Eta baita ere, bigarren irakurketa bat edo euskararen biziraupena oso lotuta dago estatu gintzarekin edo administrazioarekin. Zaila da hezkuntza bat bizirautua ez badaukatzean herri edo estatu baten babesa batez ere garatzeko esparru ofizialetan, esparru akademikoetan eta benetan eskubiak izateko. Orduan, segurazki eta gero itxi ingo dugu prozesu soberan izan inguruan, baina nire uste oso solta dago hizkuntza eta estatu gintza edo hizkuntza eta behar dituen berme administratiboak. Bai ez, gainera hor hori ez, Ipar Euskal Herrian badira hainbat erakunde, baina ez hor gatazkan sartzen da frantzies estatuekin berarekin, baina tira ez, agian hegoaldetik ere eta ikuspuntu hori txertatuta ez, bestelako laguntza batzuk ere, heldu ahalko liratezken ez, Ipar Euskal Herrian euskarak aurre egiteko, izan ere, azken finean ja ez da bakarrik azterketak ez, euskaraz pasatu alizatea edo ez, baizik eta ez dakite, euskarazko klasak emateko ere, edo beste dozertarako diru falta bat ere ez, eta horri erreparatu izan diote ere asko manifestazioen ondotik badagoela. Carlosek aipat egin duen testu ingurua garrantzitsua da gogoan eukitzea, ez da, zen eta Frantziako egoera, guztiz, nola dagoen estatua pentsata oso zentralista da, baina edo zertarako, ez da, gaude hitz egiten baita ere ongizate sistemari buruz eta ongizate estatuari buruz oso zentralista da, eta hortatik erabekitzen den guztia, zentralismo horretatik zer gertatzen da, horrek eramaten du, bai edo zein, ere mutan, eta gaudelarik hitz egiten da, bazterketa, eta kasu honetan, ikusten ari garena da, bazterketa politikoa, bazterketa baita ere hizkuntza mailan eta bazterketa kulturala. Eta horrek eragiten dauena da oinarrizko eskubideak ez bermatzea dela, daukaten hizkuntza edo dakagun hizkuntza, ezta, erabiltzea eta aipatzen zenuen ez da azterketak egitea, azterketak azken finean dela zebait ez da modu baten neurtzeko, baremo bat neurtzeko eta da beste froga bat izateko, ez da? Baina da, gehiago nola erabiltzen dugun zen garrantzia ematen diogun, ez da? Hizkuntzari eta gure kulturari eta argi dago Frantzian gertatzen dena eta aipatzen dugu iparraldeko egoera, baina mentzen dugu beste egoera, ez da? Hurbilago dagoela beste eremuetatik ez dauka zer ikusirik Frantzia. Eta Frantzia superplurala da, eta oso anitza da. Eta aniztasun hori ez da bermatzen ez da kontuan izan, baina realitatea beste lekutik jaten da. Eta hau da, Frantzia historikoa daukan, ez da, erronka oso garrantzitsu bat. Baina orain ez da, mugan zentratuz eta zer gertatzen den, hor mugetan gertatzen den moduan badirudi, ez da, dela hor azken gure prioritateen azkenengo
katean agertzen den azkenengo erronka. Eta gertatzen dena da, horrek eramaten ari dela, bazterketa politiko oso garrantzitsu bat, ezta? Eta ezinbestekoa da, Carlosek aipatzen duen moduan, laguntzak eta noski horrelako egunak, horrelako ekitaldiak bermatzea eta eunan ez jarraitzea. Nik espero dut, ezta, pausuak emotea eta egia da, orain, klaro, hauteskundeetan garaian, igual politiko bakoitzak izango du bere puntua beste leku batean, ezta? Baina ez ustea, ezta? Zen eta azkenean badirudi unak pasatzen direla eta hor gertatzen dira eta hor geratzen dira horrelako erronkak, eskariak eta bar. Baina bere bizikoa da dagoen egoera hartzea kontuan, zen eta begira zen urtetan gauden eta oraindik ere euskeraz horrelako mugetan eta eremuetan ez dote daukaten lekua, baina euskera gertatzen zaigu baita ere eremu estatalean, hizkuntza da gure hizkuntza da, estatuko hizkuntza baita ere, orduan daukana garrantzia eta nola bermatzen dugun euskara horrakago erronka berezi bat eta benetan iezarri beharrekoa eta are gehiago, ez da, nik orain eskoletan nago ezela, ez da, esku hartzeak egiten, ikusten ari naz euskararen galera, ez berez bakarri jamugetan, baizik eta gure eremu edozein, Euskadiko edozein eremutan, ez da? Non anistasuna kudeatzea eta baita ere euskararen, ez da? Bermatzea eta modu egonkor batean sostengatzea, talka izugarriak ekartzen ari dira, ez da? Hezkuntza eremutan orduan. Uste dut euskararekin planteatu beharko genituzken politikak eta hor da, non ipintzen dugu ikuspuntua, non ikusten zer bermatu nahi dugun, zer den hizkuntza eta zer den kultura. Eta lehen aipatzen zuten, ez da, da gure oinarrizko behar bat, hizkuntza izatea eta kultura izatea eta iparraldeko erronka ezinbeste hori da, hartu behar dugu kontuan, baina jadanik euskararekin uste dut dala momentua jesartzeko eta planteatzea zer da guretzako euskara eta nola bermatu eta zemotatako politikak eraikitzea. Gainera, titularretan eta holan ikusi dut nola esaterako saskako lehendakariak, Peio Jora Juriak ez, labur biltzen zuela guzti bezan ez, Euskara Ipar Euskal Herrian ilegala da ez, eta nola azken berriak azterketen mueltan esaterako izan diren basoa azkenan utzi dute, baina frantzies gobernuak egiten zuen iragarpena basikamente Twitterretik horrela enteratu, gero azterketa berdina beste eskola batzuetako ikaslek ere eskatu dute Euskaraz egiteko, baina hori ez dago bermatuta ez, orduan gainera ez, bai sortzen da lako naspila bat eta agian ganorarik eza kudeaketa honetan. Ganorarik eza eta segurazki politikoki batzuk euren politika delako hori ere, bai ez? Euskararen eskubidea ez bermatzea. Hau da, aipatu da, ez dik izan du Frantziaren izaera jakobino eta estatalista, baina, ez dut ere Espainian ezagutzen ditugula ideologia batzuk duen espainola izatea tresna bakarra leku guztietan eta eskubide bakarra hori bada ideologia bat ere bai, orduan nik ez dut uste dela bakarrik astuta dagoela edo ez dagoela esaten zuten moduan, ez dago politika eraginkorrak ez dira martxan jartzen, baizik eta daukagula euskararen kontra egiteko ere bai egitura estatal, bi egitura estatal batzuk oso potenteak, nun euren ideologia produzitzeko behar dela frantsesa edo espainola izatea hizkuntza bakarra eta uste dut hori ezin dugula ukatu eta jakin da zein den gure joko zelaia dela bi estatuen arteko joko zelai bat, nun bi estatuko aparatuak oso petante dira, behar dira estrategiak zentzu horretan. Eta uste dute herri moduan izan beharko dela, eta ados naiz irakurketarekin Euskara gaur egun ilegala edo alegala da Ipar Euskal Herrian, alegala da gure hegoaldeko eremu zabale batzuetan, eta naiz eta legala izan leku batzuetan ez dago bermatuta eta ez da modu ofizialean erabiltzen edo ez dago berme hori.
Orduan, estrategia adostearri moduan, kalean egotea, garrantzitsua da, ikusten dugun moduan jendea egotea aktibatuta, eta mobilizatzea, gainera uste ere positiboa dela esan den moduan, Baionako kaleetan Euskal Herriko eragileak eta pertsonak egotea, ez izatea arazo bat, eremu baten arazoa, ulertzea guztiontzako, euskaldun guztiontzako erronka dela lurralde guztietan euskara izatea ofiziala eta erabiltzeko eskubidea izatea, eta hor, gai kaletik eta gero bai proposan zehatzekin, nire ustez oso lotuta daudela, Estatu gintzarekin, egin behar dira proposamenak, benetan, hurrengo urteetan, euskara izateko hizkuntza normalizatu bat. Bai ez, eta lehen hauteskundeak ere aipatu dituzuela, ez? Agian bigarren puntu gorria euskararekin, ez? Potolena bada Nafarroakoa bera, ez? Uste duzu balio dezaketela aurtengo hauteskundeek ez Nafarroan, ez dakit ez, bauden lehenbiziko barrera horiek bertamera geratzeko? Bueno, izango da segun eta zein Carlosek aipatzen duen moduan. Euskara beti hori da beste gauza bat, asko gauza guztiek bezala, baina Euskara bereziki instrumentalizatu egin dugu, ezta? Erabili izan dugu Euskara, ez hizkuntza eta kultura, eta nik hor beti bentsatu hizkuntza da, emozioak dira, binkuloak dira, lotzea, ezta? Daukagun historiarekin eta daukagun gure baita ere genetikarekin orduan. Niretzako hizkuntza eta kultura bera dira bi elementu super garrantzituak gure identitaterako eta norgaren jakitzeko. Eta hortatik emozioen bitartez lantzea ezinbestekoa litzateke nire buruz. Zer gertatuen da euskararekin instrumentalizatzen ditugula eta bereziki hauteskunde garaietan edo estrategiak politikoak eramateko. Legebidezkoa, bai, noskizuk egin alde, estrategia moduan erabili ez aldezakezu, baina ia da, kanpotik ikusita, ez da, instrumentalizatzea hizkuntza bat non izan behar da, ez da, oinarriko behar bat, eta hortatik hartzen baldin badugu oinarrizko behar bat bezala, hor ez dago eztabaadarik, ez legok izan behar, ez da, ilegalik. Errekurtzoak eta lehenengo zerbitzuak ipini beharko genituzke hori bermatzeko, oinarrizko eskubide bezala hartzen baldin badugu. Zer gertatzen da, instrumentalizatzen baldin badegu eta hor egiten ari garena da apologia eta baita ere, ez da, polarizatzen baldin baditugu jarrerak euskararekin, segurenik hori Nafarroan hori gertatu egin da. Polarizatu egin da, edo euskara edo ez. Eta ez da euskara ala ez, da euskara da daukagun hizkuntza eta daukagun hizkuntza moduan horrek eragiten dauen implikatu egin ditudan edo komentatu egin ditudan elementu guztiak. Orduan, hauteskundetan garaian segurenik eta gaineraz eta are gehiago gauden hauteskundetan begirata, ez da? Gaudela expresotik hitz egiten herrikoak eta autonomikoak. Orduan, azkenean hori ikusterakoan ikusiko, normala da eta erabiliko izango da, noski. Eta segun eta zen erometan, eta segun eta zen alderditan, eta betidanik eta gortatu egin diren eztabaidak. Eta seguruenik erabiliko da euskara baita ere zenbait alderdien galdik instrumentu, gainera ez dait gustatzen erabiltzea maltzurritza, baina bereziki haien mesederako nora erabiltzen duten, bereziki niri min egiten dizen, eta azken finean da, gure ez da identitatearen parte eta kulturaren parte. Orduan, zer ikusten dut horren modu positibo batean, zer ekartzen dituen hauteskundak ekartzen dituena da, hainbat gauzak gai mai gainean ipintzea, ez da? Eta hor uste dut euskararekin daudezen lotutan, ez da? Mobilizazioak, elkarteak, daukate aukera bikain bat, hau mai gainean ipintzeko eta orduan politikok egiten dutena da beti bezala, hau mai gainean eta eztabaidara botatzen baldin badegu eta hor baita ere komunikabideek dekogu, ez da? Erantzukizun bat, ipiniko dugu hau mai gainean horrek ekarriko duen, batez ere hauteskunde garainak dira, gutxienez estrategiak ipintzea, eta gero gutxienez dekogu aukera gero esateko hau egin dozue ala ez, ez da? Baina uste dut ala orain momentu oso on bat berezik hori dauzkagun, ez da, zirrikitu horiek
kaleratzeko eta badakigu hauteskundeetan garaian asko gauza asko esaten direla eta gero zer esan egiten den. Baina bai dagoela aukera gutxienez mahai gainean ipintzeko eta hor dekogu bereziki pertsonok gizarteko mobilizazioek eta elkartek mahai gainean ipintzeko gero estrategiak eta alternatibak ateratzeko politikoek. Baina zentzu horretan ez, Nafarroan, baina beste bi lurraldeetan ere ez, ikusi dugu nola, babes soziala edo ez handia dela, edo behintzat kalera ateratzerako orduan, gabiltza ikusten azken hilabeteetan, indar oso handia ez, aurrekoan irakurtzen genuen nola berrundik gora eragilek bat egin duten ez, Nafarroan ofiziala izan dadin euskara manifestu batekin, beraz horrek behintzat ematen du, ez dakitan esperantza hitza bera, baina... Bai, Militzako esperantzia, baina baita ere, uste dut, horrekin egin bardula gogo eta bat, hau da, Bilbon, ekarrita Bilbora, korrika da, agian, kalean dagoen eventorik masiboena Bilbon. Bilbon Euskal Herriko Euskaldun gehien dagoen hiria da, baina baita ere, korrika pasatzen den Bilbotik, bagaude Euskaldunak, baina gero badago beste daude pertsona asko, bere haien babesa dirazten, badago atxikimendu bat euskarekiko eta badago horrekiko konpromeso bat eta esfortzu, gainera oso herritarra ustut behetik ere ekitzen dela, eta gaur egun gainera agertzen diren administrazioak edo horren aldekoak, ez dakit nola esan, baina bai daukate, aurpegia zuritzeko puntu bat, askotan agertzen dira hor modu oso con calzador esaten den moduan, eta hori badago, eta hori nukiztot dela positiboa, biziri dagolako hizkuntza, benetan behetik daudelako basareak eta bermeak eta bultzada bat euskara erabiltzeko. Baina guztot aldi berean, euskaldunak askotan gara oso inosoak, eta da, orain esan duguna. Ez da bakarrik ez daudela politika eraginkorrak euskara bermatzeko, baizik eta badaude politika batzuk euskararen kontra egiteko, eta hori ezin dugu ere bai ukatu. Ez egiten den orain dela gutxi euskararen kontrako ebazpenak eta ez izatea, ez eskatzea euskara egoteko administrazioan lanean, ofiziala denean, hori badale bai estrategia bat, baina ez bakarrik arlo juridiko administratiboan, komunikabideekin ere, badakigu ze komunikabideak finantzatzen dira, eta zeintzuk ez dira finantzatzen. Eta gero ere bai, gu euskaldunok askotan guztiok badakigu, nahiz eta eskubidea izan, gure buruari beti jartzen diogu muga edo beto bat, moldatzen garela beti ez, beharrezko baldin bada, ez dut erabiliko euskara eta moldatuko naz. Eta hori gertatzen zaigu egunero orduan. Uste horrekin ere, txipaldaketa bat ere izan behar dugula, eta ez dela, ados nahiz ez dela izan behar, politika edo egiteko elementu bat, ez? Baina bai uste dute gelditu behar dugula, egoera hori nun ematen du euskaren erasoak ez dira erasoak, dira egoera normal batetan nire ustez. Hor badaukagu, ez dakite, puntu bat esateko ez. Hemen daude muga batzuk, hemen daude bete behar batzuk, eta horiek ezin dira jarri kolokan. Orain, ezin gara egon ez dagidatzen ea administrazioan dagoen langile bat jakin behar duen euskara edo ez. Ez da hori ez da behi da. Nik lan egiteko behar dut nire arkitektura titulua izateko udal arkitektua eta hori ez dago kolokan. Baina ez dauka titulua eta maldatzen naiz, ez beharrezkoa da. Uste batzuetan saltzen gaela ezabida batzuk nun atzera egiten dugun eta bai da, ez dakit nola esan, baina euskaldunok urte askotan izan dugun izaera pur bat, ez dakit nola esan, baina beste mailan kokatu dugula gure burua edo beste mailan kokatu dugula gure eskubidea. Eta hor ere, igual egin marko dugu txipaldaketa bat, benetan eten gabe, tendentzia izango delako, espainola eta frantzesa lehenestea esparru politiko, administratibo eta sozialetan. Lehentxeago ez aipatu duzunez honek guztiak badu zerikusia ere ez burujabetza prozesuekin. Justu asteburu honetan gure eskuk Itsasargia izeneko nazioarteko konferentzia egin du, prozesu baten emaitza izan da, badaukagu bideo bat eta helduko dio.
Duela 10 urte. Duela 10 urte sortu zen gure esku. Lehen agerraldia hementxe bertan egin gendun, Fikoan. Eta aldarrikapen eta erronka bat plazaratzeko. Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu, eta herritarron garaia da. Gure ustez, gure etorkizun politikoa erabakitzea ez da soilik gure eskuren helburua. Euskal herritarron gehiengoarena ere bada. Batetik, garrantzitsua iruditzen zaigu burujabetza ekimenak indartu eta bultzatzea, elkarlanaren bidetik. Bestetik, lurraldeen arteko sinergiak eta lankidetza bizkortzearen beharra ikusten du gure eskuk. Itsasargiaren laguntzaz, norabidea argiturik daukagu. Portura iristeko itxaropena inoiz baino osoago. Erabakitzeko eskubidea eta burujabetza erdigunean jartzeko eta jarriko diren garaiak datoz. Elkarrekin egiteko bidaia da. Har dezagun bidea. Har dezagun etorkizunaren lema gure eskuetan. Elkarren eskutik lortuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Tira ez, erabakitzeko eskubiaren aldeko giro berria da zabaldu gura dutena. Ez dakit, claro, a ver, giroak ezin dira berritu da. Hor daude, ez da, gure gorputzetan gertatzen den moduan daude memoriak, dago historiko bat, eta haiek daukate historiko bat, eta daukate memoriak, eta dauzkate, orduan, nik hitzein dute, garai honetan, ez da, ze motatako estrategia, behin ikusita daukagun erronka, ez da, eta banegoen pentsatzen, ez da, haiei entzuterakoan alde batetik, ezinbestekoa dela mirestea egin duten lan guztia ez neke, osea, azken finean, dauda, epeak joaten direnean pasatzen, eta dauzkagunean bestelako erronkak, eta dauzkagunean bestelako ikuspuntuak, eta gertatzen direnean erronka berriak, edo egoera berdinak, hasten ditugu bestelako erronkak, eta egia da, nik ikusten dudana eta nabaritzen dudana baita ere gazteen artean dela erronka hau eta burujabetzen dunaren baita ere eztabaida bera ez dela haien prioritatea, eta hori horrela da, ez da? Eta ikusten den diskurtso maila, ikusten den baita ere politikoen, adena aipatzen genituen, ez da? Hauteskundeak aipatzen genituen, badirudi, eta bereziki politiko urratzak eman dituztela, eta ez dutela erronka hau berri sartzen. Eta da, gauza bat, aplarazten ari garen, eta ahazten ditugula, eta hortatik horrelako mobilizazioak, ekitaldiak egitea, nekea izan duten indarra, eta bereziki neke hori izan dongo lutera, seguru, zen eta izan dituzte 1000 oztopo, oztopo eta gainera oztopo, bai administratiboki, bai pertsonalak, bai, orduan, hala eta gauzak, eta nola jardune izan duten, eta nola hitz egiten duten, eta dala oso espazio seguru eta gainera asertibo batetatik egiten dutena, eta badirudi horrelako, eta burujabetasunari buruz hitz egitea, eta gure eskun egotea aukera hori, lehenak aipatzen genuenean oinarrizko eskubidea da, oinarrizko eskubide bat, hau da gu aukeratzea zer nahi dugun. Eta hori baitarre replanteatzen du zer den estatua eta nola eraikitzen ditugu, eta batez ere nola eraikitzen den demokrazia. Zer dan demokrazia, eta hori da benetan dagoen atzeko, ez da oso sakona dena dela. Daukagun, ez da, egoera politiko hau benetan demokratikoa da, gudekogu aukera erabakitzen nahi duguna, eta burujabetasuna hori bermatzen administrazioak, ez da, bermatzen digu, ikusten da, ez da, eta baina hor bai, ez da, ez bertan egotea eta bertaratzea eta horri buruz hitz egitea, gutxienez ez da baidarako, eta gutxienez gauzak ez ahazteko. Eta uste dut, burujabetasuna da, erronka oso garrantzitsu bat. Bereziki nola pentsatzen dugun, nola den demokrazia eta gure estatua. Eta hori, adibidez nik ez da, hitz egiten dudanean gazteekin, hau da, gauza bat,
gutxienez ez dagoela haien burmuinetan edo haien pentsamendutan, eta gero eta gutxiago hitz egiten da honi buruz, eta benetako nik urteak pasata asko nabaritzen da, ez da? Orduan, bai, bertan egotea eta gure eskuko, ez da, izan duten historikoa mantentzea, bueno, niretzako da super miresmen utza sentitzen dut. Baina gure eskuera bai abiatzen da, ez babes sozial oso handi batekin, ez, hala ere, urteekin jarraitu du ez, bere ibilbidea egiten, baina dirudi ez ideologikoki atxiki mena galdu duela, baizik eta ez, jendeak pultxo horri heldu, ez, eta benetan, palpableak edo diren gauzak egiteari begira, horixe apaldu egin dela eman dezake. Bai, normala da, dira ziklok ere bai, eta nik ere 10 urte ikusten duen esan duen, pasatzen dira, ziklo politikoa pasatzen dira eskar. Nik uste dut, bizkatestik esan duen, bakoitzari ere bai, eman Bartzaiola ere bai, bere lorpenak eta bere etortzea zen testu ingurua. Nik uste lorpenari begira, egia da, ez izaten duela ez dagoela, igual, eztabaidaren erdigunean, ez? Baina bai uste dut lortu dela izatea zer hegemonikoa, ez? Burujabetzaren eskubidea edo erabakitze eskubidea gaur egun gure espazio politikoan ez dakiten nola esan hegemonikoa edo bentsat horren kontra egotea politikoki igual ez da oso korrektoa. Hori esan dara bai, horrek ez du izan nahi, hegemonikoa izan da dagoela pultxo bat edo dagoela aktibazio bat gero benetan gauzatzeko. Baina bada ez, zer esatea, hemen gehiengo batek uste du erabaki behar dugula gure etorkizuna. Uste du gainera testuinguru honetan, hori da, burujabetza, ez dakit nola esan, formala, baina gero eta gehiago hitz egiten dugu askotan burujabetza materialen inguruan, ez? Adibidez, energiarekin dauden eztabaidak eta orduan, testuinguru politikoak edo sozioekonomikoak emango digure aukera burujabetzaren ariketa demokratiko hori gauzatzeko esparru ezberdinetan. Eta hori ere, uste dut, olatu berrian alde etorriko dela. Eta gero, itsasargi proposamenarekin, eta nik uste dute, egin behar dela salketa, pasatu dira 10 urte, aktibazio oso potentea egon zen, eta gero, igual apaldu da. Hor aipatzen da, badela indarrak elkartzeko edo batzeko momentua, sinergiak eta horrela batez ere Europari begira, Kataluniako bilakazpenak daude hor, Eskozia, Irlanda, ez dut garrantzitsua dela ere bai, aprobetxatzea dauden olatuiek eta sinergia horiek, baina garrantzitsuago da sinergia horiek Euskal Herrian eraikitzea. Uste dut ziklo honen 10 urtetako irakaspen bat izan aldela da, lortu zela herri aktibazio oso potentea, egin ekimenekin, baina esango nuke aktibazio politikoa ez zegoela sinkronizatuta. Ez zegoela eztabaida politiko bat, politikoa esaten denean da, foro parlamentarioetan edo politika instituzionalean, akopainatzeko kalean zegoen giro hori, ez? Eta uste dut hortik ere ikasi behar dugula. Oso ondo dago itsasargi moduan, beste herrialdetan gertatzen dena ere bai, izatea referentzia gisa, baina estrategia izan behar dela niretzako autozentratuta Euskal Herrian, eta benetan aktibatzen bada jendartea, gero aktibatu behar dira politikaren espazio guztiak albada aldi berean, bai kaleak, baina baita ere bestelako espazio politikoak proposamen konkretuekin, eta hor egon zen estatusen eztabaida eta esango nuke nahiko flojoa izan dela, eta horregatik ere bai, igual sentsazioa da ziklo honetan, lortu direla aktibazio herritar eta gainera uste dut elementu positiboa bai oso irudimentsuak, bestelako formak, eta hori positiboa, baina igual gero
beste poso batzuk ez dira heldu. Da, bueno, posoaren momentua berplantatzeko eta egiteko beste ibilbide berri bat. Bai, ez, izan ere, aipatzen zuten nola, burujabetza esparru materialak irabazteko, unea badela, eta sinergia horiekin lotuta ere, justu Josu Etxaura aurreko astan izan zen hemen, eta aipatzen zuen nola, gero, badagoela jendea berez ez, burujabetza hitz egiten, eta hor, prozesu interesgarriak egiten ere, baina igertzen zuela Euskal Herrian, horien arteko loturarik eza, edo galdetu ezkero, ez da, esaten zuen esaterako gaztetopo haunan izan zela aste santuan Lorrion, eta gaztei galdetuta, ez, ia baldin bazekiten gure eskuren estrategia bera, ez, zein zen, edo zertan egikaritzen zen, ez tekitela esaten, ez, ogiztakatekin eta alako kontuekin ez lotzen zutela gehiago, ez, horre esan duzuen, hemen ere ez, bada jende bat ontaz hitz egiten, edo burujabetzaren esparruan lanean, baina norabide bakoitzak badirudi ez, ezberdina daukagula, edo behintzat ez gabiltzala konpartitzen egiten gabiltzan lanak. Bai, eta, hor markatu izan du, horrelako estrategia desberdinak erabiltzea, edo, elkartasun hori ez bideratzea izan da historikoa, ez da, zenata izan ditugun, ez da, tirabidak, posizioak, baita ere, ez da, ezinbestekoa da elkartzea, hemen bizitzen ari zen intestinguruarekin, eta bakoitzak nondik pintzen zen, nondik hitz egiten zen, zuen, orduan, hori logikoa denez, ekarri egin dago, distantziak, arrakalak, baina burujabetasunari buruz hitz egiterakoan ezinbestekoa da nola bideratu eta nola planteatu hori gizarte mailara zen, eta nik Carlosekin ados nago, eta dela zerbait, eta gure lehen aipatzen genuen, ez da, kultura eta identitatea hor dago zerbait guk barnean dekoguna, eta asko sentitzen dugu, ez da, zer ikusirik dekogun estatuan eramaten diren politikarekin, zer ikusirik dekogun hezkuntzarekin, ongizate estatuarekin dekogu hor gure sustraietan, dago bultzada bat eta bultzada emozional bat, hori baita ere neurtu egin behar dena. Eta gainera ezkeia ez da alde edo ez alde egotea, da nola egiten den, eta zer den demokrazia, eta nola bultzatuz estatu hori ez da, non batez ere herritarrok dekogun aukera hori gu erabakitzeko, eta daukagun ez da, buru jabetzen diguten, horiek nortzuk izango den eta nolako izango den. Eta batez ere estatua nola pentsatzen den. Horretarako egia da, nik bai pentsatzen dudana da heldutasun mail behar duguna gizarte mailan. Eta hor, uste dut platzai erronka batela dela. Nola bideratzea ez diskurtsoak. Nola pentsatea zen, eta ondo dago erabakitzea, baina erabakitze horrek zer ipikatzen dau, eta gero nola eraiki hori. Eta hortara, uste dut, horrelako erronka berriz ekartzea, hitz egitea, eztabaidara eramatea, eta non, ez da, zertatzen den, ez da, sustraian horrelako diskurtsoak ez, bai, bideratu egin behar ditugu, ez da, eta heldutasun mai herri moduan lortzea. Baina, klaro, heldutasun mai hori baita ere ekartzen dau, ez da, distantzia horik eta arrakala horik, hau da, gure, ez da, gure pertsonaleko, ez da, gure relazioak eramaten ditugu moduan. Egon behar da momentu batean, non gauden prestatuta hori egiteko, heldutasun mai hori hartzea eta berenganatzea, eta, egon dira pausu hauek, beste pausu hauek igual ez ditugu bidean ikusi edo zuek bezala ikusi, baina zer nahi dugu eta zein den gure helburua. Eta hortatik horretago erronka, bai, izan alda hori ibilbidea, eta uste dut gure esku baita ere markatzen ari den aldian epe honetan, bai, nondik juten diren ondo egon behar da pentsata eta zein diren ibilbideak, ez sartzea beste ibidetan horrelako errontea eramaten duelako esaten dut, baizik eta benetan pentsata eta izan alda, hori, elkar arteko eta batasun hori bideratzea eta lehen aipatzen genituen, errealitate oso desberdinak izatean kontuan, lehen aipatu egin ditugu, iparraldekoa, Nafarroakoa, baita ere hor dago egoera batez ere, baita ere jabetzari buruz, erabakitzeko eskubideari buruz hitz egiterakoan, nabardura horiek baita ere kontuan izatea garrantzitsua dira. Pentsu dut zerbait gehitzeko zenuela. Horrekin nahi nuen esan, uste dute erronka dela, egia da historia, hemen erabakitze eskuen aldeko, bakoitzak heltzen dio gaiari, nahi duen moduan, eta uste dute, jende asko egon da, eskubide historiko moduan plantatu dela, historikoki Euskal Herrian egon den egoeragatik, eta eskubidea dela, beste batzuk heltzen diote gaiari identitateagatik,
Eta uste direla garrantzitsuak, orain azken fase honetan asko kokatu dugu demokrazian parametro horretan, eta uste dut ere oso garrantzitsa dela ariketa demokratiko moduan, eta badago igual azken inkorporazio bat, dagoela ja marko politiko bat, nun buru jabetzare bai kokatzen da parametro ere bai materialetan hobeto bizitzeko. Eta egia arrazionalagoak garenok eta nik kokatzen du nire burua hor barruan, eta onartuta erronka izan behar dela guztia uztartzea eta erabakitze eskubidea bakoitzak heltzea nahi duen lekutik eta identitatea eta sentimenduak eta emozioak oso garrantzitsuak dira bizitza politikoan eta horiek ere ospotu behar dira, baina laugarren markoa o espazioa, esatea, nik egin nahi dut ariketa demokratikoa, nahi dut erabaki, ez bakarrik espazio formalean, nahi dut erabaki nire bizitzaren esparru guztietan, hobeto bizitzeko, nik buru jabetzen aldeko apostuat egiten dudalako, baina elikaduran, ekonomian, eta uste dut hori ere izan behar dela bere lekua, badaude ja proiektuak eta badaude ja proposamen oso konkretuak mai gainean, badago teoria politikoak horrekin eta hori ere landu behar da. Eta erronka izan behar da, gure eskuin erronka izan behar da, guztartzea, mundu guztia egotea ere bai eroso aldarrikapan horrekin, identitateagatik, emozioagatik, eskubide demokratikoagatik, edo hobeto bizitzeko, nahi dudalako, hobeto bizi, edo historikoki Euskal Herria esan delako nezio bat, eta oso ondo, ongitorri guztiak, baina goaz berriro ziklonetan planteatzea, benetan izatea, konfluentziarako espazio bat, eta batez ere sinergia horiek ez geratzeko bakarrik mobilizazioan baizik eta gero egikaritzak ere bai egoteko aukerak beste lekuetan. Zintzate gure eskuk erabili izan du esku artean 10 urte baino ez leloa egiten ez, referentzia nola 10 urte baino ez, prozesu hauek luzeak badirelako, beraz ikusiko dugu ez zer berri etortzen den, eta horre buru jabetzez ari garela, tarteka elikadura aipatu duzu, beraz, esaten diate Lorea Muguruza eneko teknikaria badugula kameraren beste aldean, kaixo Lorea? Kaixo, egunon. Bai, eguerdion, eta tira ez, telkai sintetikoak izango ditugu orain une batez izpide, izan ere Eusko Jaurlaritzak bidea eman dio, ez? Bada orain urte batetik edo ez, badatorren kontua, baina tira ez, Gipuzkoan laborategiko haragia ekoizteko enpresa bat ezartzari, ez? Agian hasteko eta ezagutzen ez duena entzat, zertaz gara hitz egiten laborategiko haragiaz gabiltzanean? Nik ezagutza tekniko erabatekoa ez daukat, bai. Baina, gutxi gora bera, badakigunari buruz hitz egingo dut. Bi laborategiko haragia egiteko bi modu daude dakigunez. Alde batetik in vitro egin daiteke eta beste batetik bioreaktore bidez. Gero, prozesua zehatz zein den, ez dakigu. Baina in vitro bidez esate baterako badakigu hasiera baten hasi zirela egiten behien serum fetalaren bidez, garestiegia ateratzen zitzaien eta serum sintetikoa erabiltzen hasi ziren. Era berean ere bai hormona sintetikoak. Bioreaktoreena berriz, ez dakit horren berri, baina hori, haragia ez da behintzat era naturalean ateratzen, baizik eta laborategian egindako prozesu baten ondorioz. Zerbait berria ere baden einean, salatu duzue besteak beste, baimena eman zaiola, ez, Eusko Jaurlaritzatik Gipuzkoan hau enpresa honi, ez, eratzeari, baina osasun arloko azterketarik ez dela egin eta izan daiteke, ez, osasun arazoak ere eragin alizatea. Jaurlaritzak egin duna da, eta salatu duguna izan du da, nekazaritza, abeltzaintza, eta basogintzako programa handitu bidez, eman zaizkiola 2.700.000 euro, ez? Normalean programa hori erabiltzenen da eraldatzeko eta merkaturatzeko, produktua eraldatzeko eta merkaturatzeko, ez? Salatzen duguna da, laborategiko haragia ez dela ez nekazaritza, ez abeltzaintza, ez da basogintza ere, ez? Gero, baimenak zinek eman dituen eta nola eman dituen, ja hori hortan ez gera sartu. Baina, esaten zen honari, ez? Osasunari dagokionez, horren berria dan gauza bat da, epe motzera osasunean zer eragin dezaken ez dakigula.
Bai, ez da azterketarik egin datu bat kontuan hartzeko Singapurren, lehenengo herrialdea da laborategiko haragia komertzializatzen dena, eta 2020an hasi ziren. Beraz, zer gertatuko dan jakiteko oso goiz da. Eta gero gainera, Europar Batasunean horrelako zerbait merkaturatzeko edo kontsumitzeko baimena emateko EFSA erakundeak onartu behar du, eta baita Europar Batzordeak ere bai. Eta pauso hori oraindik ez da eman. Bai, ez da aipatzen zenun horretatik nola Eusko Jaurlaritzak diru multzo handi hori, ez, honetara bideratu duen, zer arrakala sortzen du honek, ez, egiaz diru horren erabilpena, ez, beste leku batera joan beharko litzatekenean? Arazoa izaten da horrelakotan, patente baten maitan uzten baldin badegu elikadura, berdintasuna ezin dezula bermatu. Enpresa horrek erabakiko du zer merkaturatu, nola merkaturatu, zeinintzako merkaturatu, elikadura funtsezkoan zerbait dala onartzen baldin badegu, ezin dezu patente baten baitan utzi. Arrakala soziala ikaragarria sortu dezakezu. Italiko gobernuak esate baterako alde horretatik ekin dio horrelako laborategiko haragia eta debekatzeari. Arriskua handia hor dago, ez? Patente baten uztea. Gero, zer gertatzen da? Baserritarroi bete-betean ere egiten digula. Eta gainera kontuan hartuta estrategia zein dan, edo ze estrategia erabiltzen ari dan, horrelako laborategiko haragia sartzeko nolabait ere gure elikaduran, ze haragiaren beharrik ez dago, haragia auki badaukagu, zertarako sortzen da behar berri hau, ez? Eta, hor baditugu filantropo batzuk, eta filantropoak modu ironikoan esaten dut, ez? Bill Gates bat, edo Richard Branson bat, edo Jeremy Kuller bat, ez? Multinazionaletan inbertsio handiak egiten ari dira, merkatu hau asko interesatzen zaie, eta erabatera edo bestera ari dira argumentazio bat sortzen, ez? Laborategiko haragi hau beharrezkoa dela mahai gainean jartzeko. Hor dago, baserritarroi egiten zaigu nolabaiteko erasoa, ez? Alde batetik esaten zaigu, ur asko zehatzen dela, xautzen dela, haragi kilo bat sortzeko, ez? 15.000 litro esaten zuen batek. Karo, haragi hori sortzeko 15.000 litro horien, 180 euriura dela kontuan hartuta, gauzak desente aldatzen dira, ez? Edo behien korroka dena. Behien korrokadak isurtzen dituzten CO2 ez da esate baterako automobilak botatzen duen CO2aren berdina. Biogenikoa da, 12 urtean eraldatu egiten da, kotxearenak ez. Laborategiko haragiak CO2 hori, marka hori ere eukiko du, baina ez da biogenikoa izango. Laborategiko esterilizazioak, guzti hortan isurtzen den CO2 hori ez da biogenikoa. Beste argumentazio bat erabiltzen dena baserritarron kontra egiteko izaten da animaliaren ongizatearena. Horrelako laborategiko haragiarekin ongizate hori babestuko dela. Kontuan hartuta, animalia baten zelula batetik abiatzen den zerbait dela, animaliari zeo zer egin beharko diote, ez? Eta gainera, poretxo ematen dira, baserritarrak gaizki tratatzen ditugula gure abereak, lehenengo interesatuak eranean ongi tratatzen. Eta gainera, ez dela bertako, ez dakit nola esan, ez dezu gertuko ekonomia bat sustatzen, ez dezu bertakoa sustatzen, ez dezu zure gertuko ongizatea bultzatzen horrelako enpresa batekin. Sortzen ari dira behar hori, merkatu hori lortu nahi dute bai ala bai, baina guztion kolkotik, ez dakit nola esan. Ez dago ondurarik.
Ikusten dugu ez nola... batzuen patrikarako. Bai, ez, erakunde publikoek agian, ez, egiten dituztela adierazpenak, babesteko, ez, tokiko edo ekonomia txiki hori, basertarak eta abar, ez, baina gero errealitatean beste, halako arazoak mai gainean jartzen zaizkigula. Zorentze, eztabaidatuko dugu hortaz Lorea, mila esker gurekin tarte hau konpartitzaren, hurrengora arte. Hurrengora arte. Tira ez, hau da, eta agian ikusiko ditugu aurrerantzean alako, gehiago, badirudi hemen zabaltzen dela, eta beti ez multinazionalen, eta poltsiko gutxi horiek aipatu ditu Loreak ere tarteka, nola iristen diozu, gai honi? Eske gaia modu, nola esan, zintzo batean tratatzeko, begiratu behar dugu bakoitza bere ziru. Alde batetik, dago hemen, aspektu ez da, pertsonala batean eta individuala dena da bakoitzak egiten dagoena, baina ezin dugu motxila guztia gure bakarrean ipintzea zergatik, eta bestela ez dugu kentzen diogu dakoan boterea dela zerbait estrukturala dena, eta sistemikoa dena, eta daude hor gai asko. Hemen ikusi behar dugu gaia oso eredu konplexu moduan da bakoitzak egiten dugun eta zer kontsumitzen dugun, baina, klaro, hemen, adibidez, nik egiten dudala lan, adibidez, bazterketa sozialan daudezen pertsonekin, bazterketa sozialan daudezen pertsonekin, adibidez, kontsumo egokia edo kontsumo egonkor batera jutea ezinezkoa da, eta daukaten ez da aukerak oso gutxikoak dira. Orduan, gero dago beste ale hau, dala sistemak eta estatuak zer egiten du hau bermatzeko. Eta da, gutxiago, baino izebez, ez da. Eta ikusten ari gara baita ere, ez da, hor lehen sektorea zein kaltetuta ikusi egin den adibidez Euskadi mailan. Eta da, bakarrik ikustea, gu gazteok ikusten baldin bagara, bakarrik soilik, gazteok ikusten baldin bagara lehenengo sektorean lan egiten. Hori da, erronka alde batetik ez gara ikusten zen, eta ez dagoelako ekonomikoki ondo ordainduta, dagoen gainera aukerak eskasak dire, eta hortatik kaltetu, eta ikusiko da, oso kaltetuta ikusiko da. Eta gero da, puntizien nazionalak eman diegun, ez da, botere guztia hau egiteko. Eta hemen elikadurari buruz hitz egiten ari gara, baina sartzen baldin baditugu, ez da, kontsumitzen ditugun, ez da, lehen mailako elementu guztiak edo produktu guztiak, alde batetik da elikadura, arropa, sartzen gara, ez da, dimentsio batzuetan badirudi ezin da egula zebez egin, baina bai egin aldezak egula. Edo gutxienez, ez da, errekurtso mailan zerbait egin aldezak egunok. Eta hor bai, uste do, sentsibilizazio garrantzitsua falta da ezaigula. Oso erraz erortzen gara, eta ni, klaro, horrezegaitik, honi buruz hitz egitea eta zure buruari ez ikustea eta ez hitz egitea, hor kolokan ipintzen dit nire esaten ari naizena, ez da? Zen eta azkenean, eta horrela da, zer kontsumitzen dut, azkenean multinazionaletara joten naz askotan, bereziki, elikadurari begiriziki, bai askotan begiratzen dut hemen igual edo zer, baina badauz produktu batzuk, guztiz ez da multinazionalak menperatzen dituen produktuak direla, eta nik badakit. Eta ez dut esango ezebez arroparekin lotuta, ez da? Orduan, hau guztia, ez da, beste bideak bideratzea oso zaila ikusten dut, baina uste dut ezin dugula, ez da, eta aipatzen zuen moduan ezin dugula esperantza galdu. Bestela, dan ematen diogu multinazionaletara eta daukagun sistemari. Orduan, hor uste dut ezinbestekoa dela, ekonomia txikia, ez da, hau da, esaten dudan ekonomia txikia dela, mikroekonomia hori, adibidez, denda txikitxoei, adibidez, dauzkagun eta jakitea nondik datosten gure produktuak, jaten duguna, kontsumitzen duguna, hor bertatik hasi algara, eta hor, klaro, noski, erronka oso garranta bat ekote estatuak eta politikoek, ez da. Baina, pentsatu egin, bai kontzientzia maila uste dut landu egin behar degula, esan sentsibilizazio oso arraz sartzen garelako, ez da bestelako produktuak kontsumitzera, eta ez pentsatan zer ekartzen dagoen hau guztia, eta klaro, ja, bola bat izango banu, ez da, eta ikusi zer gertatuko den etorkizunean, argi dago daukagun bidea, guztiz autodestruktiboa dela guretzako eta gure enplegu txikientzako, ez da, guztiz autodestruktiboa. Eta dauzkagu, ez da, hurbileko mendebaldeko herrietara bakarrik begiratzea. Nik adibidez, ez da, erresuma batuan bizi izan naizenean,
hor, adibidez denda txikiak, ekonomia sostengarria, dago guztiz txuntizuta. Eta da horrela, niretzako oso aipagarria zen adibidez, ez da, auzo mailan ez ikustea dentarik, ez ikustea. Eta hitz egiten, ez da, eta begira hor lehen mailako sektorea oso garrantzitsua zen Erresuma Batuan. Baina nortzuk geratu dira oso gutxik, eta gainera guztiz menperatuta multinazionalen eskutik. Bai, ez, egia da ondorioak berez ez, baina toki askotan baitugula ikusgarriak, eta aipatzen zen duenetik ez baliabideak da behar dena ez, kontrako ekosistema ugaratzerako orduan, baina hor erabakiak. Bai, nik hor kokatuko lehenengoa, enek aipatu dituen bentsat 3 azpi eztabaida horrela. Lehenengoa, hain zuzen ere, hori, gure proiektua, eta, hau, Eusko Jaurlaritzaren proiektu ekonomikoa haiek holan esaten dutenean ekonomia zirkularra denean, eta gainera hor kokatzen dutenean, diru laguntzea olako proiektu bat lehenengo sektoreko partidan dagoen diruarekin, ekonomia zirkularra eta tokiko ekonomia hori bultzatzeko dagoen partidarekin, nahiko zalantzagarria da, hastea horretik ez dakit, izango bazen bultzatzea ikerketa partida batekin, tira, baina ari zara bultzatzen proiektu bat, doala zuzenean, tokiko ekonomiaren kontra, eta horrekin gure baserrien kontra, gure gertuko produktuen kontra, kilometro zero filosofiaren kontra. Uste dute hori lehenengo azpieztabaida. Bigarren elementua eta bota da ere bai dela produktu horren kalitatea. Hau da, zenolako elikagaiak sortu nahi ditugu, ez? Justo gaur izan egon naiz medikuan, orain dela hilabete bat izan nolakoa anisakisa, eta galdetu diot, nola posible nire adinarekin orain izate alergikoa edo hartzea gaixotasun hau. Eta medikoak esan dit, zure adinarekin eta 80 urterekin, momentu honetan, gaixotasun asko datoz elikagaiengatik. Daudelako oso kontaminatuta, oso egoera txarran, kalitatea oso txikia da, oso eskasa da, eta zoritxarrez gure gorputzak egiten dena da, horren aurrean erreakzionatu eta alergia bat sortu, eta gaude, ez dakik inkluso, etengabe doan butatzen, orduan. Hor daukagu arazo bat gaur egun. Eta uste dut honek ez duela arazo hori konponduko, eta segurazki ere puntatu dena arrakala soziala. Segurazki sortzen diren elikagai berri hauek, egongo dira bideatuta, kalitatezko elikagaiak ordaindu ezin duten entzat, hau da, pobre entzat. Orduan, patenteak guztien ditugu multinazionalen esku, gainera, diru publikarekin bultzatzen dira patente edukerketa horiek, eta sortuko den produktua izango da, segurazki, kolektibo jakin batzuentzat hasieran. Gero, eskumena dagoenez enpresa horren horietan, eta euren helburu nagusia izan da irabazpenak handitzea, hor dago, bestelako ekonomia bat de merkado. Eta uste dute, lehenengo lanator, diru publikoarekin egotea bultzatzen ekonomia mota hori, niretzako oso kezkagarria da. Eta ikusi beharko dugu ere aurrantzan honen baitan zer gehiago agertzen den, esaten diat hemen utzi behar dugula elkarrizketa, eztabaida bera. Eskerrik asko biei gaurrekin izatearren, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Laster arte. Kaixo denoi, Pisi Musika zaleok, Jokin eta Iñaki 6 urtekoa gara, eta gure bideoklip berria, Neoizko kaleetan, ikustera animatzen zaituztegu denoi. Animo denok! Agor!